Emakumeen eta gizonen arteko berdintasuna, gure balioen eta Europar gizarteen oinarrizko elementua dela. Horregatik, elementu horrek agenda politikoaren erdigunean egun behar du, eta jarduera politiko guztietan eta indarrean dagoen legerian txertatu behar da. Urnietako udalak Europako hiriei eta eskualdeei eskatzen diote berdintasunaren aldeko konpromiso formala hartu dezatela. Tokiko bizitzan emakumeen eta gizonen arteko berdintasuna lortzeko Europako gutuna sinatuta. Indarkeria matxista da berdintasunik ezaren ondorio larriena. Horregatik, Urnietako udalak salatu egiten du emakumeek gaur egun pairatzen jarraitzen duten indarkeria. Bizitza publikoan zein bizitza pribatuan emakumeen aurka gauzatzen diren indarkeria forma guztiei aurre egin behar zaie. Puntu kritikoen mapa egingo du. Auzo elkarte, gizarte eragile, emakume eta talde feministekin elkarlanean puntu horiek ezabatzeko, bai eta hirigintza garapen berrietako puntu kritikoak saihestu ditzaten ere.